Garaipenik eta galtzeko morik gabe esmerantzara kondenatua. Lagun artekoa behartzuen atzoko kontzertuak, eta erdi isilpean izan dute kontua. Gari eta Fran Iturbe atzera ere elkarrekin ikustea ordea, goxoki tentagarriegia da oharkabean pasatzeko. Etorriko dira kontzertu gehiago, 3 zehatz esan da. Guztiak uztaila amaitu aurretik. Gaur bertan da hurrengoa, Mundakan. Gari bere bakarkako ibilbidearen 30. urteurrena ospatzen ari da, eta hasiera haietan ezinbesteko bidelagun izan zuen Fran Iturbe gitarra jotzaile bergararra. Ondo gogoan dute biek Iturberen Zabalotegiko estudio txikian lanean emandako ordu piloa. 30 urte geroago Bergara aukeratu dute elkartu eta urteurreneko bira prestatzeko. Aste hasieran zabaldu zizkioten goienari entsegu lokaleko ateak. Tira, Gari eta Fran Iturbe harrapatu ditugu Bergaran, gaurko egunarekin aste guztia dabize preparatzen izan ere bira berezi bat iragarri dute. 30 urteren ostian Gariren lehenengo diskoaren edo bakarkako ibilbidearen hasiera ekarriko dute gogora, eta tira prestatzen ari dira. Gari eta Fran Iturbe, mila esker tartetxo hau eskaintzagatik. Zuei, eskerrik asko. Tira, hementxe zaudete, Bergaran bueltan, konta iguzue, zertan harrapatu zaituztego Gari adibidez? Bueno, lehenengo diskoaren urteurrena ospatzen ari gara, 30 urte pasa dira dagoneko. Eta hori aitzaki moduan hartuta, kasualidadeak izan dira tartean, eta kasualidade horiek eron gaitue hori elkar izateko berriro, nun eta Bergaran ari gara ensaiatzen repertorio berezi bat. Nun gehien bat osatuko ditugu guk gubion artean garratutako lehenengo 3 diskoak. Eta horren arira egingo dugu, prestatu dugu olako mini biratxo bat. Berezitasuna baita ere bada 3 tabernetan izango direla, kontzertuak saioak, orain dela 30 urte egin duen bezala, diskoak kaleratu aurretik. Eta ari gara egun hauetan nolabaiteko seminario txiki batean sartuak, berriro berreskuratzen indarraiek, berreskuratzen gure elkarlaneko indarrak, moduak, eta gure gaur egungo baitare lenguaje propioa, bion lenguaje propio hori nolabait bideratzen eta gauzatzen. Eta horretan ari da. Fran, zuretzako zemuz doa, seminarioa? Bueno, berak esan da bena. Alde bat da rekuperatzea aspaldiko sensazioak, aspaldiko kantak, baina presentearen ikusitzat. Inglesa eta... Inglesa ateratzen zaizu, bai? Estatu Batuetatik zatoz, ezta? Bai. Urte asko, nezkeroan bertan. Ia, urte bizitzen nabil, eta euskeraz nahiko galduta daukat. Baina bai, izango da hori, nostalgikua, izango da divertigarria, eta konturatzen ari gara badarela gauzak galtzen ez direnak, eta horrek mobitzen gaitxu. Baina gero daude gauza berrixak, ikasi egin dituguna bidean, eta dana
kasola berezian baten jartzen ditugu. Franek aipatu hori nostalgia, ni ez naiz nostalgikoa, nik nostalgiarekin badet nire burruka, zeren eta ez dit hortik ezer jasotzen. Eta niretzat impronta importantea da ikustea ensaio hauetan ez garela geratu urte haietan. Bakoitzak egin duela bere bidea eta orain saiatzen ari gara eraikitzen zubiak bion artean, baino gaur egungo zubiak, gaur egungo nortasunarekin, gaur egungo izaerarekin, ari gara gure kantak, aspaldiko kanta horiek, gaur eguneratzen. Eta hori da prozesu oso interesgarri, sonoritate aldetik. Era askotan pertsona desberdinak ga, oin. Nostalgia esaten dutenien, eta akordatza garai harretan zela prestatu genituen kantak banda barik eta tabretan joten eta nolabait hori berriz egiten ari gara. Bai, begira da berri batekin. Oin dala, 30 urte dala eta egiten gare gauza berdina. Kantak hartu eta bi gitarrakin bisok. Bai. Token txekesetan jo, eta alde hortatik gauza berdina egiten ari gara, ez? Baina, honek esaten duena. Desberdina gara. Gordinik nahi dotzora gorputza, gordinik gara zure bihotza, arxa izango da estontxua, zu goxo eta nibero bero. Gordinik nahi dotzora gorputza, gordinik gara zure bihotza, arxa izango da estontxua, zu goxo eta nibero bero. Bergaran hasi zineten, zuek, duela 30 urte. Gogoan dituzue sasoi haiek, Bergara da, zuek biek lanean ikusteko leku naturala, ez dakit? Da, jaioterria. Bai, hemengo... Ez dago, ados horrekin. Bai, bueno, lehenengo maketak, ni gogoratzen naiz, hemen egun asko, ordu asko pasatakoa gea elkar, ez gure estudio txikian. Zabalote egin zion, ez da? Maketa hori. Bai, hor ordu asko sartutako gea. Bai, lehenengo diskoan gehien bat. Eta bigarren hori, bai. Bigarrenean, baino ja gero ja estudioan, bai, ja ziginen ja estudioan, eta, bueno, lantzen ja beste modu batean. Baina lehenengo diskoa bai, orain urte horren asbatzen ari garen lan hori hemen gauzatu zen bai, Bergaran. Eta Gari, zergatik aukeratu zuen duela 30 urte Fran Iturbe? Nor da Fran Iturbe zuretzako? Nik uste ezautu ginela oso goiz, ni Legazpin nengoela oraindik. Ezautu ginen, nik uste zuek azaldu zinetela gure lokalean, ez? Olako asteburun baten edo... Egun hori nik ez dut komentatu zuen lehen eta ez dut gogoratzen egun hori, baina gu genuen zer 15 urte. Bai, hor, 15 urte, eta ni gogoratzen ez, zuek azaldu zinela Legazpin ez dakit zergatik, akaso zeo zer egin beharko genulako hemen Bergaran, zuen taldearekin, edo ez naiz gogoratzen. Lehenengo... Zehaska zan, Zeska, bai. Hori eta gu ginen Ziper, hori da. Gogoratzen dutena, bakarri da Oñatiko kontzertu baten, bai Zeska eta zuek Ziper eta hori da nik lehenengo. Hori da, eta justo ertzainak desagertu ondoren, hasi nintzen lehenengo bakarreko diskoaren kantak idazten, hori, natural etorri zitan lehenengo ideia ez taldea osatzerakoan izan zen, Frani deitu behar diot. Eta deitu nion. Eta segidan jarri ginen ados, ez dakiz zergatik, baina hori izan zen, ez? Eta... Ez dut sekula problemarik ezen dugun kantak egiten, osea, referentzia berdina dauzkagu, orduan hori lenguajeko bat daukagu, kantak eta jotzen eta horrek askoz oso horrez izan zen.
Jarraitzaile jakin nahiko dute, kontzertu hauetan ze kantu eskainiko dituzue, edo hobeto esan da, ensaio hauetan ze kanturi heldu diozue lehenengo? A ber, repertorioa da niretzat. Komplikatua zeren eta hainbat kanta nik ez ditut jo, gehien bat... Sekulores batzuk, ez? Asko, ez? Amapola. Zu ja hemen difunda ja, zergatik? Amapola bai. Baino ez esan ziaten ere ez, hainbat kanta. Naufrago isolatua, zergatik? Horrek egongo dira. Ze Fran gabe baita ere komplikatua zan. Ez, Frane dauken jotzeko era hori oso propioa da, orduan hainbat kantak behar zuten bersio berriak sortu, ez dakiz zer, eta bueno, hauek badoaz hori ja. Hori etxek. Fran, galdera badut zuretzako zer iruditu zaizu Garik atera duen lehen diskoaren vinilozko bertsio zahar berritua, entzun duzu? Entzun duzu, mundiala, oso, oso nahazketa, berrixiak eta, asko sobeto sonatzen du, sonidua, Tira, lanera etorri zarete Bergarara eta ez dugu denbora gehiago kendu nahi, bai gogoratu nahiko nuke 3 kontzertu oso berezi emango dituzuela, zuek elkarrekin ikusteko aukera gainera jarraitzaileentzat galdu ezin dana, ezta? Eta kontzertu horiek izango dira Mundakako Kasino hilaren 11an, Bilboko Indusin hilaren 18an eta Bastirako Jalaiain hilaren 26an. Desiatzen gaude, beraz, txukun lan, egun hauetan. Txuken lan. Eskerrik asko. Mi esker. Zuei.